Langabeziak bera egin du otsailean, 569 langabe gutxiago izan dira. Nafarroan guztira 36.000 eta 88 langabe daude izena emanda zerrendan. Torturatu duela onartzeko eskatu dio Nafarroako parlamentuak Espainiari. Torturaren biktimek egia izateko eta erreparazioa jasotzeko eskubidea dutela onartu dute mozio bidez, geroa bai EH Bilduk aldu guk eta ezkerrak. Nafarroako parlamentuak etaren estortsioak gaitzetsi eta enpresariak komenduko ditu. UPNek eramandako mozioa babestu dute alderdi guztiek, EH Bildu abstenitu eginda. SPG epaia Altsasuko auzitik baztertzeko eskatu dute defentsako abokatuek, magistratuak Guardia Zibilarekin loturak dituela argudiatu dute. Martxoaren 8an greba feminista egiteko deialdia zabaldu du Nafarroako koordinakundeak. Manifestazio nagusiak Gazteluko plazatik abiatuko da arratsaldeko 8an. Martxoaren 8ko deialdiarekin bat egin dute Nafarroako erakunde publikoek. LGTBI eragilentzako 20.000 euro banatuko dituzten diru laguntzak atera ditu Iruñeko udalak. 32 urteko gizonezko bat atxilotu dute Iruñeko Mendillorri auzoan adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Nafarroako gobernuak emakumeen ahalduntzea sustatzeko egizu kanpaina abiatu du. Langabeziak otsailean utzi dituen datuekin hasiko dugu ostiral honetako albistegia. 569 langabe gutxiago izan dira. Guztira Nafarroan 36.088 daude izena emanda. Behera egin du otsailean langabeen kopuruak 569 langabe gutxiago izan dira zerrendetan izen emanda. Dena dela, oraindik ere Nafarroan 36.088 dira lanik gabe dauden herritarrak. Emakumea aurpegia du beste behin ere langabeziak 36.088 langaben artean gehienak, hau da 21.006 dira emakumeak eta 15.082 gizonezkoak. Zerbitzuetan jaitsi da gehien langabezia otsailean, 367 lagun gutxiago izan dira sektore horretan, industrian 150 herritar gutxiago eta eraikuntzan 54 gutxiago. Kontratazioei dagokienez 26.322 egin dire otsailean, urtarrian baino 4.930 gutxiago dira, baina iazko otsailarekin alderatuta baino 2.474 gehiago. Torturatu duela onartzeko eskatu dio Nafarroako parlamentuak Espainiari. Torturaren biktimek egia izateko eta erreparazioa jasotzeko eskubidea dutela onartu dute mozio bidez, EH Bilduk geroa baik ahaldu guk eta ezkerrak. EH Bilduko Bakartxo Ruiz Ekatzo Nafarroako parlamentuan aldarrikatu zuen garaia iritsi dela tortura kasuak ikertzeko eta argitara ateratzeko. Geroa bai EH Bilduk ahaldu guk eta ezkerrak 3 puntuko mozio bat onartu zuten atzo eta azken puntuan PSN aldeko botoa eman zuen, besteetan abstenitu ekin zen. UPNek eta PPek berriz kontra bozkatu zuten. Mozioaren lehen puntuan Nafarroako parlamentuak eskatu zion Espainiako gobernuari onartzeko torturatu duela eta dei egin dio biktimak aitortzera eta erreparatzera. Iragan urtean Nafarroako gobernuak laguntza deialdi bat atera zuen unibertsitatetako ikerketa taldeak giza eskubideen urraketak ikertzera bultzatzeko. Hain zuzen ere, 1960tik 2014 bitartean Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan izandako tortura kasuak ikertu zituen Euskal Herriko Unibertsitateko Kriminologia Institutuari adjudikatu zion laguntzaren zati bat. Eta horren aurka errekurtsoak aurkeztu dituzte PPek zein Espainiako gobernuak. Horregatik mozioaren bigarren puntuan parlamentuak salatu egin ditu estatuko zenbait arlotatik gisa horretarako gertakariak argitzeari begira jarri diren eragozpenak. Jarrera horrekin torturen eta tratu txarren errealitatea ezkutatzen jarraitu nahi dela deritzo parlamentuak. Azkenik 3. puntuan nabarmendu du tortura kasu guztiak argitara ekarri behar direla eta helburu horri heltzeko premiatu du Nafarroako gobernua. Eztabaida bizia izan zen atzo parlamentuan eta torturaren auzia Nafarroako agenda politikoan sartu da. Otsailaren 13an Europako giza eskubideen auzitegiak Espainia zigortu zuen Matxin Sarasolari eta Igor Portu Lesakarrei tratu ankerra emateagatik. Asteon berriz Amnesty International erakundeko Esteban Beltranek giza eskubide urraketa ororen inguruan agenda bateratua erdiestera dei egin die eragile politiko guztiei. Gai honen aurrean UPNeko Iñaki Iriartek zorroztasun
gardentasuna eskatu zien mozioa aurkeztu zuten lau alderdiei. Haren ustez, Eusko Jaurlaritzaren ikerketaren metodologia zientifikoa ez da serioa. Era berean, Iriartek uste du Espainiako gobernuari ezin zaiola eskatu delitua aitortzeko epaileei dagokielako horren inguruko ebazpena. Eta Nafarroako parlamentuan jarraitu zetaren estortxoak gaitzetsi eta enpresariak omenduko ditu erran bezala Nafarroako parlamentuak UPNek eramandako mozioa babestu dute alderdi guztiek. Bildu abstenitu egin da. Enpresari eta profesional nafarreketaren partetik jasandako atentatuak, mehatxuak eta estortxoak gaitzetsi eta horiei omenaldia egiteko deklarazioa onartu du Nafarroako parlamentuak Bilduren abstentzioarekin. Bestalde, UPNek bultzatuta estortxoen egileak eta horietan parte hartu zuten kolaboratzaileak epaitzeko ikerketa abiatzeko eskatu diote Espainiako gobernuari. Era berean, unibertsitateekin batera, divulgazio eta erakusketa lana egitea eskatuko diote Nafarroako gobernuari biktimen anonimatua babestu estortxoaren nondik norakoak azaltzeko. Ildo horretan omenaldi ekitaldi egitea adostu dute enpresari horiek guztia suspertzeko. Gainera, plaka bat jarriko dute Nafarroako Enpresarien Konfederazioaren egoitzaren aurrealdean horrekin lankidetzan. Ekimen horren bultzatzailearen, Iñaki Iriarteren hitzetan, etaren biktima guztiak aintzat etxi behar dira eta batzuek autokritika egin behar dutela gaineratu du gizarte osasuntsu adiskidetu eta suminik gabeko eztabaidak izateko gai dena lortzeko. Albiste gehiago utzi dizkigu ostiral honek espejel epaia Altsasuko auzitik baztertzeko eskatu dute defentsako abokatuek. Magistratuak Guardia Zibilarekin loturak dituela argudiatu dute. Apirilaren 16an hasiko da Altsasuko auzian inputatutako 8 gazteen aurkako epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean. Auzitegi horretako lehen arloko magistratua den Concepción Espejel eta hura auzitik kanpo uzteko eskatu dute gazte auzipetuen abokatuek. Argudiatutakoaren arabera Espejelek loturak ditu Guardia Zibilarekin eta bi Guardia Zibilen aurkako eraso bat denez epaitu beharrekoa abokatuek uste dute epaile inpartzial bat izateko eskubidea urratzeko aukera legokela. Bi dira abokatuek beren idatzean aipatutako loturak, bata afektiboa. Izan ere Guardia Zibileko koronel batekin ezkondua dago Espejel eta beraz defentsak uste du agerikoa dela epaileak lotura psikologiko edo afektibo sendoak dituela haren bikotekidea kide den erakundearekin. Bestea, Guardia Zibilaren meritu ordenaren domina eman zion Espainiako Barne Ministerioak Espejeli, zehazki bereizgarri zuria eman zioten enjustu, Guardia Zibilaren prestigioa goratzen duten aparteko ekintzak egiten dituzteni ematen zaie aitortza hori. Bi argudio horiekin defentsako abokatuek diote Espejelek Guardia Zibilarekin duen loturak eztabaidan jartzen duela haren inpartzialtasuna eta aldarte lasaitasuna auzia erabaki bat hartzeko. Abokatuen iritziz, baldintza horiek bereziki adierazgarriak dira Altsasuko auzian kontuan hartuta auzipetuei izaera terroristako delitu larriak leporatzen dizkietela eta horiengatik zigor gogorrak eskatzen dituela fiskalak. 50 urteko espetxaldia 6rentzat, 62 urtekoa beste batentzat eta 12 urtekoa beste batentzat. Gainera, gogorarazi dute fiskalak akusazio idatzean nabarmendutakoa. Guardia Zibilarekiko gorroto sentimentu batek bultzatuta jardun zutela auzipetuek eta horien asmoa zela Guardia Zibilen horien senideen eta lagunen bizi kalitatean modu negatiboan eragitea. Hori horrela, abokatuen arabera, inorrez legoke lasai epaia ustez bortxatu nahi izan duen erakundeak saritutako epaile baten eskubalego. Edo zein modutan abokatuek zehaztu dute bidezko epaiketa izateko eskubidea bermatzeko egin dutela eskaria, magistratuaren pertsonarekiko eta haren lan profesionarekiko errespetua gutxietsi gabe. Eta Altsasuko auzia zari garela Nafarroako biraren bigarren etapari ekinen diote Altsasuko herritarrek. Tafaia, Gares, Artaxoa eta Mendigorria zeharkatuko dituzte bertzeak bertze. Eta Altsasuko auzi alde batera utzita, martxoaren 8ko greba feministarekin bat egiteko deialdia zabaldu du Nafarroako koordinakundeak. Manifestazio nagusia Gaztelu plazatik abiatuko da arratsaldeko 8etan. Martxoaren 8an greba feminista eginen du Nafarroak ere emakumeen lan postu prekarioak dauzkatela, gutxiago kobratzen dutela eta zaintza lanekin lotura zuzena duten lantokietan aritzen direla salatzeko.
Egunean bertan 4 orduko bi lanuzte izanen dira, hainbat sindikatuok deituta goizeko 11:00-etatik 3:00-tara eta arratsaldeko 6:00-etatik gaueko 10:00-etara. Iruñeko egitaraua zein izanen den ere aurkeztu du koordinakundeak. Martxoaren 8 hasi bezain pronto, gaueko 12:00-etan, eltze jotzea egitera gonbidatu dituzte herritarrak. Gero goizean auzoetan tokian tokiko ekimenak izanen dira. Eguerdiko 12:00-etan elkarretaratzeko loretsu eta dinamikoa izanen da Sarasate pasealekuan. Eta amaitzeko manifestazio nagusia izanen da arratsaldeko 8:00-etan Gazteluko plazatik abiatuta. Eta martxoaren 8ko deialdiarekin bat egin dute Nafarroako erakunde publikoek. Martxoaren 8ko helburu eta deialdiekin bat egin dute Nafarroako gobernuak eta Iruñako udalak. Nafarroako gobernuak bat egin du greba feministaren aldarrikapenekin, berdintasun sozialaren aldeko eta genero bazterketaren aurkako deialdia baita. Hala esan zuen atzo Berdintasun Institutuko zuzendari Mertxe Leranozek. Mugimendu feministaren deiari erantzuna emateko beharra azpimarratu zuten. Iruñako udalak ere protestan parte hartuko du eta hainbat hitzaldi, erakusketa eta ikuskizun eskainiko ditu hilaren 6tik 16-ra. Aurrera eginez albisteekin, LGTBI eraginentzako 20.000 euroko dirulaguntzak atera ditu Iruñako udalak. Berdintasuna eta aniztasuna sustatu beharko dute proiektuek. Irabazi asmorik gabeko LGTBI elkarteek aniztasuna eta berdintasuna bultzatuko dituzten egitasmoak egiteko 20.000 euroko dirulaguntza atera du Iruñako udalak. Eskatzaile bakoitzak gehienez ere 4.000 euroko laguntza eskura dezake. Laguntzak LGTBI elkarteentzako erreminta izatea nahi du udalak. LGTBI pertsonen giza eskubideak hala bermatzen direlakoan dago halaber. Eta Iruñeko Mendillorri auzoan 32 urteko gizonezko bat atxilotu dute, adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Foruzaingoak 32 urteko gizonezko bat atxilotu zuen atzo Iruñeko Mendillorri auzoan adingabe bati sexu erasoa egitea leporatuta. Polizia txostenaren arabera biktima orditurik zegoela baliatu zuen gizonezkoak bere etxera eraman eta han sexu erasoa egiteko. Hurrengo egunean salaketa jarri zuen adingabeak amak lagunduta. Gizona atxilotu eta 200 metroko urruntze agindu ezarri zion foruzaingoak. Beste bi gizonezko ere atxilotu dituzte Nafarroan bikotekidei tratu txarrak egitea leporatuta. 18 urteko bat Burlatan eta 33 urteko beste bat berriz Iruñan. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Nafarroako gobernuak emakumeen ahalduntzea sustatzeko egizu izeneko kanpaina abiatu du. Emakumeen nazioarteko egunaren harira egizu izenburuko kanpaina ondu du Nafarroako gobernuak lehen aldiz. Leranozen esanetan emakumeen ahalduntzea eta berdintasuna sustatzea izanen da kanpainaren helburua. Gaurtik aurrera ikusgai jarriko dituzte afitxak eta iragarkiak hedabideetan eta espazio publikoetan. Kanpainaren bitartez Nafarroako gobernuaren asmoa da balio sozialen aldaketa prozesua sustatzea, estereotipatutako erreferentzia eredua gainditzea eta herritar guztiek bultzatutako aukera positiboak sortzea, emakumeen lidergoa eta parte hartzera lortzeko bizitako alderdi guztietan. Goazen orain astebururako eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Hodeiak eta ostarteak goizean eguzkitsu egongo da tarteka, arratsaletik aurrera lainoak ugarituz joango dira, zeroa oso lainotsu geratuko da eta gauean zenbait tokitan euri txikia egingo du. Hego-haizea indartsu ibiliko da, temperatura nahiko jaitsiko da. Larunbatean zerua lainotsu egongo da orokorrean, noizbehinka ostarteak zabalduko dira. Baliteke euri txiki egitea, hegoaldeko haizea bizia ibiliko da. Temperatura gutxi igoko da. Igandean giro nahasiagoa eta euria, haizeak ez du aintzineko egunetako indarrik izango, baina hala ere giro epelarekin jarraituko dugu. Egun osoan lainoak izango dira nagusi eta euri egiteko probabilitatea handiago izango da, egunaren lehenbiziko partean eta gauean. Martxoak 2 gaur hortzirala goazen egunak utzizkeun albisten errepasoa egitera titularrekin. Langabeziak bera egin du otsailean, 569 langabe gutxiago izan dira. Nafarroan guztira 36.000 eta 88 langabe daude izena emanda zerrendan.
Torturatu duela onartzeko eskatu dio Nafarroako parlamentuak Espainiari. Torturaren biktimek egia izateko eta erreparazioa jasotzeko eskubidea dutela onartu dute mozio bidez, geroa bai EH Bilduk aldu guk eta ezkerrak. Nafarroako parlamentuak etaren estortsioak gaitzetsi eta enpresariak komenduko ditu. UPNek eramandako mozioa babestu dute alderdi guztiek, EH Bildu abstenitu eginda. SPG epaia Altsasuko auzitik baztertzeko eskatu dute defentsako abokatuek, magistratuak Guardia Zibilarekin loturak dituela argudiatu dute. Martxoaren 8an greba feminista egiteko deialdia zabaldu du Nafarroako koordinakundeak. Manifestazio nagusiak Gazteluko plazatik abiatuko da arratsaldeko 8. Martxoaren 8ko deialdiarekin bat egin dute Nafarroako erakunde publikoek. LGTBI eragilentzako 20.000 euro banatuko dituzten diru laguntzak atera ditu Iruñeko udalak. 32 urteko gizonezko bat atxilotu dute Iruñeko Mendillorri auzoan adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Nafarroako gobernuak emakumeen ahalduntzea sustatzeko egizu kanpaina abiatu du. Eta bertzerik ez, hauxe izan da dena gorkoz. Mi esker zuen arretagatik eta asteburu ona izan. Astelenean berriz ere hemen izan gara. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.